Homofobia, lesbofobia, transfobia eta bifobiaren aurkako nazioarteko eguna. Gaur eta hemen, argi eta garbi zabaldu nahi dugu gure mezua. Errespeta ditzagun beti ondokoaren nortasuna eta izaera. Lekitxoren hirigintza inklusiboa aztertzeko ibilaldi parte hartzailea. Asteburuan, Lekitxoko futbol taldea zorioneko eta iparraldeko haizeaken edizio berria. Astebururako giro eguzkitsua gailenduko da. Gaur, maiatzak 17, homofobia, lesbofobia, transfobia eta bifobiaren aurkako nazioarteko eguna da. Eta Lekitxoko 3 ikastetxeetako ikasleek adierazpen bateratua egin dute aldarrikapen sendoa egiteko. Adierazpena gaur goizean plazan egin den kontzentrazioan irakurri dute. Gaur, maiatzaren 17an, sexu orientazioagatik edo genero identitateagatik egon daiteken edozein diskriminazioaren kontrako nazioarteko eguna ospatzen da. Inorrez da bere izaiaz lotsatu behar. Alderantziz, harro egon behar gara gu geu garenarekin. Guztion lana da, orientazio, praktika, nortasun sexual edo genero nortasunagatik sor daitezkeen indarkeria eta gorrotoaren konplize ez izatea eta saihestea. Hori dela eta Lekitxoko ikastetxeok udalarekin batera erabat eta sendotasun osoz gaitzesten ditugu pertsona lesbiana, gay, bisexual, transexual, transgenero eta intersexual guztien kontra eragindako indarkeria eta diskriminazio mota guztiak. Honen guztiaren aurrean, gaur eta hemen, argi eta garbi zabaldu nahi dugu gure mezua. Errespeta ditzagun beti ondokoaren nortasuna eta izaera. Ikasleek ostadarraren koloreekin jantzitako kamisetekin bandera erraldoia osatu dute. Sexu orientazio zein genero identitate ezberdinen aurka ematen diren eraso eta diskriminazioak ezabatu egin behar direla azpimarratu dute ikasleek. Argi eta garbi zabaldu dute euren mezua. Denok gara berdinak. Errespetatu dezagun bakoitzaren nortasun eta izaera. Hiri antolamendu plan orokorraren barnean, Lekitxoko hirigintza inklusiboa aztertzeko ibilaldia egingo da herrian zehar. Bertan, edozein herritarrek parte hartu ahal izango du, maiatzaren 24an osteguna arratsaldeko 6etan eskolapera hurbilduz. Elkarrizketetatik eta ateratako informazioarekin detektatu ditugu gune berezienak, kontrastatuko ditugu, horretarako planteatu dugu 3 kilometro inguruko ibilbide bat, herriko kaleetan zehar. Ibilbide honekin, azken hilabeteetan Lekitxon egindako APOaren elkarrizketa eta inkesta ezberdinei jarraipena ematea bilatzen da. Lekitxo bere herritarren behar izanetara gehiago hurbiltzeko helburuarekin. Lekitxo futbol taldeko nagusi eta kadeteak ohorezko mailara igo ziren aurreko asteburuan. Garai ederra igarotzen ari da taldea. Une honetan Lea Artibaiko talde sendoena bilakatu dela erakutsiz. Nagusiak engodotze kadetiari ohorezko pasillo bat, eta ondoren partidua jokatuko daren nagusiak, eta hori pasata gero joango gara danok herritxiziar ohorezko buelta bat emoten, eta bukatuko da udaletxian. Espero dut Lekitxar guztia bertara aurreratzia eta animatzia gure Lekitxoko futbol taldia. Urte guztiko lan gogorrak bere fruituak eman ditu beraz. Eta hau ospatzeko, zapatu honetan harrera berezia egingo zaie udaletxeko balkoitik. Zorionak hau posible egin duzuen guztiei. Bestalde, aurten ere, 18. aldiz, iparraldeko haizeak ospatuko da Lekitxon. Maiatzaren 18tik 20, hau da bihartik Domekar arte, ekintzaz betetako egitaraua izango du Aikitxa Txiki Kulturrelkarteak antolatutako jaialdiak. Bertan, txarangak, dantza emanaldiak eta beste hainbat ekintza egongo dira.
Aurtengo berezitasun moduan Lekitxoko bertsolari gaztiak abestuko dabe Bareziakuan 8:00 aurrera Lekitxoko taberna desberdinetan. Horretaz gainera, kuskustu txarangiagaz Lekitxoko jente diferentia kantako da, horretarako prestatu duzen kantapapelakin zapatuan ordu bat eta erdizetan. 3 egunetan musiki egongo da kalerik kale, eta bai Lekitxoko taldiak eta bai iparraldeko jente desberdina be bai. Eta, bueno, giro paregabian danok ondo pasatia espero dugu. Eta noski, ezin falta hain herrikoia den Gixau txapelketa. Hau, zapatuan goizeko 10:00 hasiko da eta aurkezpenak 1:30 egingo dira. Eta Domekan, jaialdia amaitzeko, bertso saioa izango dugu ikusgarri aretoan 5:30 aurrera. Maialen Lujanbio, Andoni Egaña, Sustrai Kolina eta Igor Elortzarekin. Sarrera 6 eurokoa izango da. Eta eskuragai daukazue Aralde dendan edo Domekan bertan, takilan. Etor zaitez, Abao Olberen eta Lekitxoko udalaren eskutik, opera ederrenetako batez gozatzera. Maiatzaren 27an, Domekaz, Vincenzo Belliniren Norma ikuskizuna gozatzeko aukera izango duzue. 40 euroren truke, sarrera eta Bilbora joan etorria egiteko garraioa lortu dezakezue kulturretxian izena eman da. Izena emateko azken eguna, maiatzaren 23a izango da. Animatu eta zatoz operaz gozatzera. No puedo hacerlo solo. Necesito ayuda. Montaremos el hipermega escuadrón. Es hora de volver a LinkedIn. Deadpool B. Behi eraso ia hilgarri batetik bizirik atera ondoren, Wade Wilson, kafetegi bateko txef itxura gabetua, lekuko zerbitzaririk ospetsuena izateko ametsa betetzen aleginduko da. Dastamen galerarekin bizitzen ikasten den bitartean. Bizitza poztuko dion zerbaiten bila dabilela munduan, ninjen, jakuzen eta txakur sexualki oldarkorrez osatutako talde baten kontra borrokatzea tokatuko zaio. Baina bidaia horretan jabetuko da familiaren garrantziaz, adiskidetasunaren balioaz, eta gustu berri batez ere jabetuko da, abenturarako gustuaz. Gainera, munduko amorante onena dakarren katilu gutiziatua ere irabaziko du. Sí, tus balas son muy rápidas. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur, zeruan hodeiak eta urdinguneak tartekatuz joan dira. Termometroak berriz ere pikin bat igo dira eta 20 gradu zentigradu ingurura hurbildu dira. Ipar eta ipar mendebaldeko haizea nagusitu da. Ostiralean hodeiak ugariagoak izango dira eta euria egin dezake. Giroak moteltzera egingo du eta hodeiak izango dira nagusi ia egun osoan. Horrez gain, litekena da tarteka euri apur bat egitea. Zabatu goizean, zerua zertxobait estailita agertuko da. Baina egunak aurrera eginala, hodeiak desagertuz joan eta giro eguzkitsua gailenduko da. Temperaturak antzekoak izango dira. Domekan giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu egun osoan zehar. Haizeak iparraldetik jarraituko du eta ondorioz termometroek ez dute asko igoko. Halere, 20 gradu zentigraduren muga gaindituko dute. Hurrengo astea giro lehorrarekin hasiko dugu eta temperaturak ere gorako bidean jarraituko du.